Bueno, hemen gaude Zarate lepoan. Proiektu, bueno, aurkezten dugun proiektua deitzen da Azken Muga eta pasaren urtean hasi zen lehenengoz. Artista batzuk bildu ziren pentsatzen pues arte eta kultura museotik kanpora, ez? Eramatea. Eta hau izan den idea. Hemen da oso leku eder bat, baso oso polita, pagoez beteta, eta beti zen, izan zen lekua jendeak pues, amaiketako egiteko, hemendik pasatzen dira mendizale asko, lehen egon zen Mikelete netzea, eta muga izan zen hemendik, jendeak pasatzen ziren, edo igotzen ziren ikatza egiteko, orduan beti izan zen leku bat oso bizirik. Eta horrexegatik pentsatu genuen, jo, hemendik pasatzen da jendea eta saiatzen gara basoari toke kultural bat edo artistiko bat jartzeko eta emateko. Eta pasaren urtean egon ziren, ez dut gogoratzen, artista batzuk eta jarri zituzten obra batzuk, baina gehienak ja desagertu dira. Gure idea da urtero proiekturi toke berezi bat emateko. Geratzen dena da simbolikoki pues da aurki enorme edo haundize bat. Eta aurtengo ideia da, ideia izan zen kanpotik edo beste herrialdeko artistak konbidatzea. Eta aurten tokatzen zaiguna da batez ere Alemania, baina egon dira, bai, daude zori hau egin du surafrikar batek, gero dago sartuta estatu batuetako batek, baina prinsipioz pues alemaniarak. Gorleben herrian lehen egon zen gatza lortzeko kueba bat, ez? Ur azpiko gatza lortzeko. Eta hor pentsatu zuen Alemaniako gobernuak pues, franja horretan, jende gitzi dago, pasari bakar batzu baino ez, eta erabaki zuen hau gatza ez lekua erabiltzeko hondakin nuklearak jartzeko. Eta kriston existentzia sortu zen, jende asko leku historiatik joan dira, joan ziren eta horrein joan dira aga, eta egon ziren blokeoak, kastuak daitzen ziren kontenedoreak, eraman zuten bai Frantziatik, bai Alemania nuklear zentro guztietatik aga. Eta batzuetan egon ziren 20.000 pertsona, edo behar hor aste batean blokeatzen. Leku guztietan bezala azkenean ez genuen lortu, politika, podereak edo oso podere handia dauzkatelako, baina sortu zena oso polita da, eta gaur egun franja horretan bizi dira jende gazte, berbiztu egin zen herrialdea, jendeak baserri zabak erosi zituen, montatu zituzten tailerrak, pues antzerkiak eta horrelako gauza kulturalak. Orain dela 28 urte hasi zen proiektua eta gaur egun jarraitzen dute uda berrian, aste batean, pasare guztiak zabaltzen eta jendeak atzean ikusten da, pues, jendeak bizikleta zibiltzen edo oinez zibiltzen eta jendea etortzen da resistentzia hau esfortzua emateko edo bueno, kulturalki aste politika pasatzen. Eta daude, pues, leku, ekarri dituzte urteetako adibide batzuk, argazki batzuk eta liburu batzuk, kaleratu zituzten liburu batzuk, eta ikusia da, zer egiten duten. Bia, arratzaleko zazpietan, bia da, aste azkena. Egongo da itzaldi txiki bat hemen, eta haiek beraiek azaltzen dituzte proiektua, argazkiak eta guztia. Eta haietako etorri ziren lau pertsona Alemaniatik edo herrialde proiektu horretatik, eta haietako bi
dira artistak eta kontatzen dituzte eskulturak hemen txen.